Yeah. The people, they won't leave. What is threatening about divesting and want a piece? The problem isn't the protest, it's what they're protesting. It goes against what our country is funding. Block the barricade until Palestine is free. Block the barricade until Palestine is free. When I was 7, I learned a lesson from Cuban Eazy-E. What was it again? Oh yeah, fuck the police. Actors and badges protecting property in a system that was designed by white supremacy. But the people are in the streets. You could pay off Meta, you can't pay off me. Selektibitate garaiak batzuentzat, baina mundu zabalak ez du barkatzen eta igandeko hauteskunde europear horien azken txanpan lerroburuetatik ez du ihes egiteko asmorik Israelek eta Nazio Batuen erakundaren babespean dagoen eskola bat eraso dute azken orduotan eta milioi bat lagun gosez hiltzeko arriskuan. Halaxe daude kontuak eta komeriak, horri buruz hitz egingo dizugu segidan, baina aizue ez ditugu ahaztuko besteak beste mundu mailako jatetxe ezagunenen artean, onenen artean daudela beste behin ere euskaldunak eta atzera bueltan etorrita baizue ezin ihes egin. Berriz ere atzera gatoz eta zer zue esatea, Palestinan ez da posible, ezin da onartu eta hau ezin leike. Jerusalemen bertan, ustez nazioarteak dio bita manatutako hiriburua izan daitekela, lur horietan bi estatu egon daitezkela, irudi hauek guztia diote. Ended the colonizer lie. If students' intents posted on the lawn, occupying the quad is really against the law. And a reason to call in the police and their squad. Where does genocide land in your definition, huh? Destroying every college in Gaza and every mosque. Pushing everyone into Rafah and dropping bombs. The blood is on your hands, Biden, we can see it all. And fuck no, I'm not voting for you in the fall. Undecided, you can't twist the truth. The people out here united. Never be defeated when freedom's on the horizon. Yet the music industry's quiet, complicit in their platform of silence. What happened to the artist? What you gotta say? If I was on a label, you could drop me today. I'll be fine with it cause the heart fed my page. I wanna see Muga guztiak gainditzeko asmotan den genozidioa, streaming bidez jarretzeko aukera dukaguna onerako eta txarrerako, ez ote gara ohitu gertakari hauetara, ez ote gara ohitzen ari oraindik ere datorrenaren aurrean. Palestinarren egoera muturrekoa bada eta giro berezia dugu. Benetan, igandeko hauteskunde Europar horietan ere aldarrikapenen lehen lerroan izango baita Palestinako auzia. Ustez, aurrekariz eskuinaren gainean eraikitako Europa hori ezkerrera joango ote da, zigor botorik izango ote da eta ganbera berrian Palestinako auzia besteak beste erdigunera etorri. Garai berrien atarian, baina zenolako garai berrien atarian ote gaude. Eskuin mutur ona eta eskuin mutur txarra ere omen ditugu Europarra batasunean. Tira, zenbat galdera, zenbat burua uste eta zenbat kontu eta korapilo askatzeke. Gauzak honela eta zoritxarrez gaurko albiste duguna Nazio Batuen erakundeak berak babestutako eskola bat ere bombardatu duela beste behin ere Israelek. Tira, ez dakigu dagoeneko nola azaldu guzti hau, baina atarikoan ikusi dituzuen irudiak hain zuzen ere Jerusalem egunaren baitakoak dira. Israeldarrek eurena dela aldarrikatzeko eta kolonialismo edo neokolonialismoaren adibide gordina. Ikusten duzuen bezalaxe, palestinarrak, arabiarrak, eraso, jazarri eta kazetariak ere ez dira libratu. Irudiotan, Aljazirak bertan, kontatutakoa ekarri dizuegu eta hori da gaurko albiste nagusien artean hain zuzen ere aipatu nahi dizueguna.
دايما شايفين فلسطين حرة عربية. يلا سلم كما شبال خلي الشام. بص يا خايم. Efemeride bat eta gaurkotasuna duen albiste eta gertakari bat gaur ekarriko du ora asteko eta behin analisiaren tartean Maider Galardi Gabon esango dizugu asteko eta behin eta galdera ere pausatuko dizugu Kotxo Altzugurunen gertakarien dokumentala da. Berako herritarrek ekarriko dutena datorren urtean beteko baita urteurrena Soriako espetxean hilda zenduta agertu zela. Aitortuko dugu ibilbide honetan hainbatetan gogora ekarri dutela, baina interesgarria da kasu honetan dokumental honen bidez egin nahi duten errelatoaren bilketa, gertakari zailak, mingarriak eta bere izena ere gordetzeko modu batera izango delako. 2028ko urrian, Kotxo Altzuguren beratarra Soriako espetxean hilda aurkitu zutela 20 urte beteko dire. Eta Espido Baita elkartetik, haren bizitzari buruzko dokumentala ekoizteko herri ekimena martxan jarri dugu. Zuhaitzak edozein izaki bizidunak bezala, haren bizitzan ziklo desberdinak zeharkatzen ditu. Adaixkaren zaurgarritasuna, gaztetasunaren grina, heldutasunaren sendotasuna eta azken urteen zimeldura motela. Tartean ordera, badira, aizkoraz eta motozerraz moztu eta hiltzen dituzten zuhaitzak. Horrela irudikatzen dugu espetxe politikaren ondorio lazgarrienak bizi izan dituzten hainbat herritarren kasua. Mendeku politikak baldintza gitzabideetan azken mugararaino estutu eta bizitzen jarraitzeko indarrak galarazi izan dituztenak. Proiektua finantzatzeko itxulapikoa.eus webgunean crowdfunding kanpaina martxan jarri dugu. Gure bizilagun Kotxoren bizitza oroituko duen eta espetxe politika hiltzailea salatuko duen dokumentala aurrera eramateko zure ekarpena behar dugu. Jarrai dezagun botatako zuhaitzetik zerumuga berrietara loratzen. Egin zure ekarpena. Errelatoaren garaiak dira, hauek naiz eta egunotan hauteskunde europarrak jaun eta jabe direla iruditu. Nola ikusten duzu, egia da, errelatoaren atal ezberdinak aztertzen hasita, euskal presoen afera, urruntze politika, baina egia da, tortura eta espetxearen arteko lotura hori oso era gordinean kontatuko duela dokumentala honek, ez da, Maider? Bai, bitu, Kotxoren kasuan gertatzen da, beste hainbatetan gertatzen dan moduan. Dala, relato hegemonikoetan nagusietan ezagutzen ez ditugun gatazkaren ondorioak lantzen direla, eta ezakizkigula historia partikular hauek, eta aldiz, ateratzen direnean eta egiten direnen olako dokumentalak, egiten dianen herri bilketak, azkenen herri iniziatibek martxan jarritako proiektuak dira, horre ikusten dugu zenbaterainoko eragina izan duen honek guztiak, eta kasu konkretu honetan espetxe politika edo bultzatu den espetxe politikak eduki ditzakeen ondorioak dela urrunketagatik, dela sakabenaketagatik, dela hortan artxibatuta egoteagatik, marka edukitzagatik euskal presoek, hau da, preso arriskutsuen zitxeroa edukitzagatik, eta horre guztiak egunerokoan duen eragina.
kasu baterako adituek diote, 21 egun pasatzen baldin badituzu zean komunikazio zeldetan ondorio psikologiko atzera ezinak dituela, ez? Eta badakizkigu euskal presoek zenbat urte pasatu dituzten isolamendu moduloetan eta isolamendu erregimenean hori esate baterako orain lortzen ari diren zenbait baimen nola egon diren urte askotan debekatuta eta noski Kotoren gertakaria izan zenean 2005 zen eta askoz ere testu inguru bortitzago batean genen eta horrek suposatzen du ere kartzela nik uste dut beti dela oso zaila bizitzeko, baina testu inguru politiko bortitza dagoenean ere bortitzago bilakatzen du egunerokoa eta hor hitz egin behar dugu derrigorrez kalte psikologiko ez ere ez da ezak gustatuko litzaiake noizbait egitea ikerketa bat ez nik, baina hortan aditua direnek esate baterako kartzelatik pasa diren persona horien egoera psikosoziala zein dan. Eta horrek demostratzen dugu gatazka honek eduki dituen askotariko dimensioak eta oraindik kalte gutxitara iristea lortu egun batzuk fikzioa egin dezakete eta guk segitu behar dugu egia mahai gainean jartzeko dokumentalak egiten. Bide horretan izango du bere ekarpena egiteko aukera, esan da bezala, datorren urtean izango da, Kotxo Altzugurenen bizipenen eta bere heriotza kontatuko den dokumental hori, eta aipatu bezalaxe herritarrek eurek abiatutako ekimena izango da, eta era komunitarioan bildutako errelatua. Hauteskunde kanpainaren erdigunean, mezu ezberdinak baita memoriari buruzkoak, errelatuari buruzkoak ere entzun ditugu, Maider, horri buruz galdetuko dizute segidan, baina guazen ez dakit testu ingurua pixka bat zabaltzera eta ukitu azido txiki bat eranztera, ez dakigu Europan eskuin mutur txarra eta ona ote dagoen, Ursula von der Leyenek aipatu izan duen bezalaxe, akaso Melonik bide berri bat urratu nahi du eta 3. eskuinmutur mota bat abian jarri. Batematzuk diote maila eskasa azaleko egia ematen duela eta akaso horrek ere bere arrisku dezentekoak ere badakartzala. Spider-Man aipatu du oraingo honetan. Anche nel nostro sistema, poiché a un grande potere corrisponde sempre una grande responsabilità, Nicola, come diceva, credo, l'uomo ragno, se non vado errata. Eta alaxe, datozkigu, hauteskunde Europarrak, Maider Galardi, analisi zorrotz bat espero dugu, zer nola kokatuko ote du bat baina gehiago igande honi begira bere burua, bozka ematerakoan ere saltza esentekoa ere izango du bat baina gehiagok, zein den bozkatu nahi duen indarra, zenbat koalizio, Hego Euskal Herriari dagokionean bat, Ipar Euskal Herrian beste festa bat egon badago, ez da erraza parte hartzea bera ere, ez da? Ez da erraza eta nien naiz Europar politikan aditua, hori ere esan behar dut, baina egia da, minimo batzuk ulertuta jolasa hobeto ulertzen dugula esate baterako. Zirkunskripzioaren kontua, ez da? Espainian zirkunskripzio bakarra dago, hau da, hautez barruti bakarra dago, eta orduan denok aukeratu dezakegu edozein tokietan edozein dela ere. Frantzian hori etzen horrela eta orain hortan bilakatu da eta beraz alderdi nazionalistek edo esango dugu badirudi galtzeko arriskua edo behintzat ez iristeko arriskua dakatela. Beraz, nazionalista aipatuet eta hor badago jolas bat dala estaturik gabeko nazioen jolasa edo maila eta hor ikusi ditzen dugu nola indarrak batu dituzten, RC, BNG eta EH Bildu batera doaz orain Errepublikak zirlenpean. Normalean PNV beste katalan batzuekin junda, baina orain aldenduta dago eta bakarrik koalizio kanariarrarekin dijoa alderdi jeltzalea eta Junts esate baterako bakarrik doa. Hori da guk hemen hegoaldean dugun aukera alderdi nazionalista bati botoa emateko. Baina hortaz aparte eta hau da mahai gainean jartzen ari dan beldur nagusietako bat ez da ultraeskuinaren gorakada
eta beraz Europako Parlamentuan ultraeskuina edo geratzeko ezkerrak ere indarra egitea. Eta hor, jakin behar dugu, esan. Segi. Ez, eta hor jakin behar dugu gero guk ulertzeko Europan, zu pentsatu, toki bakoitzan gauza bozkatu da, gero Europan hori kudeatzea oso zaila da. Eta hor, Europan daude 7 familia politiko. Eta orduan, jakite harren, EH Bildu, Benega eta Eskerra Republikanaren taldean, gero banaketa bat suertatzen da, Benega eta Eskerra Republikana berdeen ganadoak, eta EH Bildu Ezkerreko familiara, eta Ezkerreko familia horretan zeinekin elkartuko da, eta Podemos eta Sumarrekin. Eta hau esan nahi nuen izan ere, azkeneko egunetan sekulako saltza dagoela iruditu zaitelako Podemos eta EH Bilduren artean nork harrapatuko hortartean dauden botoriek guztiak. Jakin batera ala bestera, hau esateagatik, igual lepoa moztuko diate, baina toki berera bukatuko dutela. Aipatzen ari zara, besteak beste, Otegi eta Iglesiasen arteko mezu trukaketa hori esango dugu, badirudiela, zein izango ote da, benetan baliogarriena, eraginkorrena, alperrik galduko ez den bozka, eta orduan galdera trampa, eta zer gertatuko ote da Eusko Alderdi Jeltzalearekin. Urkullu jauna ikusi dugu, Ortuzarrekin batera, Donostian bertan, Donostiako bulebarrean, eta atarikoan, analisiaren atarikoan aipatu ditugun kontu batzuei tiraka, ezta? Diktadura eta totalitarismo guztien aurka egin duela Eusko Alderdi Jeltzaleak historikoki, eta ez da inor libratu. Euren mezu nagusia izan da, ez eskuin, ez esker, eguneroko gaiei erantzungo diene hautagaitza dela. Ez dakit alakoetan mezu hau ez ote den arriskutsu egiare izaten, halako deskokakepen bat iradoki nahian, ez dakit. Hori ere, akaso izango da, kezkatik, zuhurtziatik, konplejutik? Argi daguna da, EAJ edukitzen ari den azken denborako galera horrek eragina eduki dezakela Europako hauteskundeetan, eta iruditzen zaite horregatik zuhurtziak ari direla. Nahiz eta gero, nahiz eta garako kapitarien bainatzalduak dioen, gauzak benetan oso gaizkio joan behar zaizkiola EAJ-ari eskainu bakar hori ez lortzeko. Bueno, edo nola ere, ikusita tendentzia eragin dezake berakada horrek eragin dezake ez edukitzea zerlekurik Europan, eta egia da, EAJ badala, historikoki eta politika egiteko moduagatik, orain ere mahai gainean, alderdietako bat baduena programa bat esango dugu Euskal Lurraldei lotua. Eta askotan ere, baukagu urruntze bat Europako parlamentuarekin, ez dakigolako sondo zertan eragiten digun egunerokoan erabakitzen dena. Eta uste duguna baino gehiagon eragiten du gure territorioan ere. Horregatik, ikuspegi nazionalista hori edukitzeak edo mesede egin aldio edo benka kanpaina horretan kokatzen. Ikusteke, edo nola ere, Pradales jauna ez dugu ikusi kanpainan parte hartze oso aktiboarekin, horre kalkuluren bat ere izango da. Tira, edozein kasutan, igandeko hauteskundetan aurrekus daiteke, zigor botoren bat egon daitekela, Palestinako auziak zeresana izango duela, eta oroar Europan dagoen giro berezi honetan, Europa militarizatu horren alde, hala bestelako Europa baten aldeko bidean urratsak emateko uneare izango dela ein batean. Gauzak honela, galdera oso garrantzitsu bat, seleititate egiten ari diren zenbaitzuk akaso bozka emateko tartea izango dute, baina egunotan ziur burua uste handiena euren etorkizuna jokoan den azterketa horietan, kasi igandeko hauteskunden pareko izango delako askorentzako, datozen garaietan zer ikasi edo zer izango ote den euren bizitzaz aurrerapen txiki bat, ea zenolako giroa izan daiteken une honetan askorentzako euren bizi momentua. Bizkarrekuak amak emango izki ez tekez ikasi oso guria
Oso umore maskulinoa ekarri duguna ikaz gizonezkoei, akaso, tira, hau baliatuko dugu, jauzi kuantiko bat egiteko eta, Maider, gure aldetik behintzat, balorazio edo behintzat argizpiren bat egon badagoela, egunotan ikusi ditugu sare sozialetan, edabide hainbatetan, azterketa hauen atarian, zaizu den ikasleak emakume gazte asko tartean, eta hainbat entzun diogu neurozirujau, ez dugu astronautarik ez dugu entzun, baina alor zientifikoko karrera berri eta puntero horietara emakume hainbat animatzen hasiak direla. Ez direla denak maistrak izango alegia, tira, bagoaz aurrera, egin batean, oraindik ere asko dago egiteke, makina erreminta bihurteko horren lekuko bada, gizonezkoa jaun eta jabe direla oraindik ere, baina tira, azterketa atariko hauetan, ez dakit hor zerbait positibo ateratzearen, giroa ikusita nola dagoen. Analisia bestelako zapore batekin bukatzeko arrazoirik egon badago? Bai, inkestek esaten dute, tradizionalki maskulinizatutako profesioetan ere emakumeek bere tokia egiten hasia direla, batez ere ikasketetan, gero ardura postuetan eta unibertsitatean esate baterako aurrera junala, guraiza forma edo deitzen dugun hori aldatuz doa, hasieran emakume pila bat daude, gizonezkoak ez hainbeste, eta gero denbora eta postuak aurrera junala, alderantzizatzen dira ardatzak orduan. Oraindik botere egunetan ez eta ikasteko aukeraz eta gogoz egon, botere egunetan irautea zaila dela konturatzen ja, edo horixe diote inkestek. Eta alderantziz, interesa edukiko nuke ez bakarrik estean edo zientzia eta teknologia loan emakumeek duten tokia zitze egiteko, baizik eta gogoetatzeko, eta jakiteko, datua jakiteko besterik gabe, jakiteko zenbat gizonezko apuntatzen dian esate baterako erizaintzara. Edo zenbat gizonek egin nahiko luketen, ezakite, musika espezializateko irakaskuntza. Eta orduan, sustatu emakumeen presentzia arlo batzuetan, baina baita gizonezkoenak tradizionalki feminizatuak izan diren lan arloetan. Ederki, honekin emango dugu amaiera horko analisi tarte honi. Ez dakit, selektibitate garai horiek gogora ekarrita, zenolako sensazioa etorri zaizu, gazte garai horietako zera horretan, sentitu zenuen zure bizia hortxe, muga batean bat zegoela, dena jokoan, akaso hori ere batzutan ez da oso sanoa izaten, Maider? Nik eukin un kriston suertea eta selektibitatea iritsi nintzanerako nire karrerak zientzia politikoak eta soziologiak 5,4 media behar zutenez nik jada bandekan batxilerrekoakin. Orduan selektibitatea jonditzen jolastera eta etxalde baten erabaki nuen enula ingo ekonomiako azterketa eta selektibitatean esan dezaket ziperri nula. Eta onda zitela. Hemendik gure zorterik onena opa dizuegu, hor bestalean zaudeten selektibitate lari hori, eta batez ere, karrera punteroenak hautatu dituzuen hori, tira, horre, badira langa handi horiek, eta akaso, hausnarketaren bat ere beharko du guzti honek, batematek prestutasuna baldin badu, goi mailako edota adar berrietako medikuntzan buru belarri sartzeko aukera eman, eta ez da hila izan, dezima batzuk tarteko kanpo geratu eta unibertsitate pribatuetara joateko aukerarik gabe geratuta ere, tira. Hau beste baterak utziko dugu, baina interesgarria da gaia, beraz, helduko diogu Maider Galardi. Mila esker, beste bain ere geurean izategatik. Ekainaren azken egunetan beti izaten den selektibidad aprobatzia zailatek ez tek milagroi urte osuan ego bai potro jorrak ez ikasi oso duriago
Eta gauza serioekin bukatuko dugu gaurkoan, musika zuzenean saioan gaur bele musika proiektua izango delako protagonista. Lehen zizkamizka bat aurreratu dizuegu, baina tira, aurreratuko dizuegu aste honetan gainera diskoko kanta esango dugu esanguratsuena ere ikusgai duzuela, YouTube kanalean bertan sakatu, klikatu, ikusi, gozatu, eta gehiago jakin nahi izan ezkero, badakizue, musika zuzenean sartu murgildu eta gaur gehiago jakingo dugu beleri buruz. Txori guztiak egantagu esku utxik egun berria te da ez dut lorik egin zure azitza progrearen giltza bai bizi baldintza ez du itzala hundirik jara zure haritzak beti eskamak entzen bizi naiz ni ez dut behar zure kopitarik emaida zoziarra beru naurre berakako kodiztut horrekin beti eskamak entzen Lider Hernando beraz bele musika eskuartean duela, musika zuzenean saioan izango duzu eta gu bagoaz, badakizue, baina asteburua gainean dugula, hemen izango duzu ekipo osoa, eta astelenean bueltan noski baietz, kolpez kolpe antenatika eta hauteskunde Europarren biharamunean, azenolako festa, eta argi, datorrenaren aurrean norberak arduraz joka dezala, eta ez izan damurik behintzat. Tira, bagoaz, eskerrik asko, hau pasa. Itzak entzen dira zu